Santuaren izenean. Amen. Hau zuekin Eta zure espirituarekin. sendeok aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz altsua eta gure pekatuak hankaturik eraman gaitzatekiko guztizara. Amen. Egin dezagun otoin. Jainko jauna, zure semea hil eta piztu dela itortzen du gure fedeak. Egizu zure hori nahiz, egitotzean zure semearekin bat egin den Asensio zure zerbitzaria, misterioren bidez, portu dadila, hain zuela ere parte izatea. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apocalipsis liburutik. Nik Joanek multzo bat entzun duen zerutik, eta honela esan zidan. Idatzi ezazu. Zorionekuak onarenak hitzen diren hila. Bai, hau dira espirituak, hau dezatela atzenen bere nekeetatik, lagun bai dituzte beren egite onak. Jaunak, zena? Zergaraztu din jauna. Bizitzak bere gora behar ditu momentu zailak, momentu politak, momentu alaiak,
momentu tristeak, eta Jesusen borondatea da denetan lagungarri izatea. Horregatik, evangelioa irakurtzen dugularik, ohartzen dira zeitz goxoak, zeitz xamurrak, zeitz sakonak Jesusek esaten dizkigun. Batez ere, une guztietan laguntzeko, eta oso bereziki une gogorretan. Itxaropena, animoak, halako esan genezake ikuspegi sobrenaturala guzti horiek Jesusek eratzen dizkigu. Guk bihotzean eduki ditzagun eta momentu zailetan gure lagungarri izan daitezen. Nahi du jagoikoa ikus dezagula aita errukitsu bat bezala. Beti barkatzeko, beti gu onartzeko prestagoena. Nahi du sentitzea momentu guztietan bera gertu degula. Eta momentu txarretan bereziki gure ondoan degula, idarrak emateko. Nahi du eduki dezagula halako ikuspegi sobrenaturala. Ohartuta mundu honetako bizimodua ez dela beti erekoa eta bukatuko dela. Baina gure bizia ordea sentituko dula gure biziak. Iraungo duela heriotzaren ondoren ere ezberdina izango da, baina gure hildakoak ez dira desagertzen, ez dira suntsitzen, eta Jesusen nahi hori garbi eduki ezagula. Jainkoak eginak geralako, materia hutsa ez geralako, eta hor heriotzaren ondoren ere gure jainkoek hori esperoan denulako. Beso zabalik maite gaituen, ezagutzen gaituen, gutako gakuntza bereizte gaituen eta ulertzen gaituen hartzai on bat bezala agertzen zaigu jainkoikoa. Eta horixe da gaurkoan Asentziori desio diguna, argi bezala hartzai on hori heriotzaren ondoren. Mundu honetan fedearen bidez ezagun duzuena, orain buruz buru arpegi zarpegi arki bezala. Eta esan bezaioa zatoz digana, negatua, lanpetua, mundu dako ibilbidea bukatu ondoren, eta nik emango dizut, poza eta atsedena nigan hartuko dezu. Hausune handia uzten digun Asentziok, bai etxean, bai herrian, baita parrokian ere. Beraren alaitasuna, bere izateko modua, pertsona irekia, egin dituenak guztiak eta koietenak bihotz-bihotzetik eskartzen dizkiogu. Eta orain gure orazioak ere bere alde eskaintzen dizkiogu jainkoikoari. Jainkoiko onak zeruan hartezan, bere obra guztioi horiek saritu ditzan. Jakinik gure hildakoekiko harremana ez dela aldatzen, heriotzarekin aldatzen baizik. Berak, zeneko urtea hauetan bintzat, horatzen ez zeneko urtean gurutzen eguna, zen ertsolatu erabilen, eta Samigelen da hortxe egoten zen gure parrokian bere fede hori bizitzen. Hoxe eskatzen dugu jainkoikoari. Beraretan sinistu duen bere seme hau goiko zeruan har dezala. Digamos que en el momento de la muerte, que es una realidad siempre dura, siempre triste, pedimos esa intercesión del cielo. Pedimos que acoja a nuestro hermano Asensio arriba del cielo, que tenga descanso, que tenga felicidad completa y que desde aquí pueda seguir ayudándonos hasta que nos encontremos de nuevo ya con él. Euskadezakun hilaren alde, Kriston bitarteko hartuz,
Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, sentsio zure zerbitzariaren salbabenerako eskaintzen dizugu opari gai hau, eta zure bihotzonari eskatzen, zure semea salbatzaile gupidatsu eta sinetsi zuen honek arkidezala orain epaile errukitsua, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna da zuka. eskerrak jangoiko jaunari. Egokita eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri normai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guzti du, beti eko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera denen alde hilda, gu guztiok betiko hil ez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingiru taldeekin batean, foresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Kanta dezagun Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jarri guztiok datik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan karizeturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok datik, hau nire odolaren karizza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizkide hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskartzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramartu maitasun osora, Leon Amalazparena gure aita santu berriarekin. Emaiozu Evangelioaren bizia eta berak erakutsi dezala Evangelioa denari. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik izango goan jauna, erruki zakizkigu gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria Birjina Ratxoarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitugu eta gaur hartzazu zure eskuetan gure anaia eta emaiozu bere pakea, zure pakea eta zure bizitasuna izan duzun gure artean. Eta berak orain guretzat hartzela gure deseoa, gurekin ere egoteko, gu berarekin egoteko nahi dugun bezala. Jesucristoren semearen bitartez, honen bitartez, Ekin eta horrengan, zuri eta jangoiko guztien hori, Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Sabatzaileak, mintu eta erakutsunerik jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerretan zerana, santu izan beti zure izena, eta beti zure erritmoa, egin beti zure gaia zerua bezala durean ere, emaikuzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortunen barkatzen diegun ezkero, eta ez zure eraman, baina atera gaitzazu gaitzazu. Atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik emaikuzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskartekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionak itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluek pakea eusten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuen. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasun errege bizi baizela gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu pakea ekarri. Maitasuna, ageraren batean, Amen.
Kaixo, eskerrik asko dela etortzagatik eta lana izantzatu izan balion ataitzerik. Hola, gracias a todos por venir y voy a dedicar las palabras muy merecidas a mi abuelo. Atautsi, qué grande eres. Cuando hablamos de ti, es la primera palabra que me viene a la cabeza. Y es que no se puede escribir con palabras porque lo eres todo. Eres vida, luz, alegría, bondad y sobre todo felicidad. La primavera ya está aquí, pero su única flor que más queremos y necesitamos ya no está con nosotros. Ha cumplido el ciclo de su vida. Las flores ponen su semilla, crecen, florecen y se marchitan. Pero lo curioso es que no pierden su belleza y lo importante es que siguen haciendo más flores. Las flores son recuerdos y tú también lo eres, Atautsi. Escribe en presente porque a pesar de que ya no estés aquí, en Ligoa y con nosotros, te seguimos recordando todos los aquí presentes. Y eso hace que estés más vivo que nunca. Eres muy difícil de olvidar, Atautsi. Contigo hemos aprendido que la vida es mucho más sencilla sin envidias, rencores y culpas. Eres el ejemplo de constancia y fortaleza. Con 85 años has levantado el vallado de las escaleras del jardín y seguías con la arena en el verde. Conducir ha sido tu pasión y aunque ya no lo puedas hacer, tranquilo, porque tu Citroën C5 también mantendrá tu recuerdo y el número 171 siempre será tuyo. Solo podemos darte las gracias por todo lo que has hecho por nosotros, por ser el mejor taxista, el mejor amigo, hermano, el mejor abuelo, el mejor padre, cuñado y sobre todo el mejor amigo. Pensaremos mucho de menos, pero tranquilo. Todos estaremos bien y nos cuidaremos mucho. Y sabemos que tú también lo harás, estés donde estés. Quiero dedicar estas palabras también a mi mamá y a la mamá. Solo quiero decir que estamos muy orgullosos de vosotras, y la Atautsi también, y que la esperanza es la mitad de la cura. Para terminar, aunque nuestra flor igual no florezca más, no tenemos que dejar que nuestros pétalos se marchiten y pierdan la ilusión de la vida. Intentaremos seguir los pasos de la Atautsi y ser la mitad de lo que ha sido él. Tenemos todos un ejemplo muy bonito a seguir y eso no se consigue fácilmente. Ahora nos toca seguir nuestro propio círculo de la vida. Amar, dejar ir, aceptar y recordar. Atautsi, asko martitza ditugu, orain eta beti. Eskerrik asko. Igandean ere, 12 mesetan gogoan izango dugu hemen Gariz ere asensio eta bukatu horretik, azken erresponso egingo dugu bere dago. Beti, beti, Jauna, eta ez, Amen. hau zuekin, Eta zuek,